Unibertsitatetik sortu zen programa bat Campus Biziala, unibertsitatearen iraunkortasuna hobetzeko. Orduan gu konturatu ginen, bazegoela arazo larri bat hondakinen inguruan, eta parte bat oso garrantzitsua dira jatetxeak. Horregaitik hurbildu ginen ostalaritza eskolara, eta egia esan da oso harrera handiarekin, eta egin genuen proiektu txiki bat, gradua mailako lan bat, ikusteko ze hondakinak sortzen ziren, eta nun aukeratu genezakeen modua hori txikitzeko edo murrizteko. Pisatzen egon ginen erretiluetatik ateratako hondakin guztiak, eta emaitze artean esan aldugu 88 gramo inguru menu bakoitzean jasotzen dela. Horrek esan nahi du hilabetero 1500 kilo inguru zaborrara botatzen dugula bezero. Galdetegi bat egin genien, pertsoneia zergaitik. Eta horien artean ikusten genuen jende askotan beteta zegoela edo beste gauza batzuengatik, eta orduan horregatik aurrera egin dugu programa berri hau edo ideia berri hau eraman zazu etxera. Ematen dugu edo daukate hor aurrean oso presio txikian horrelako ontzi bat konpostatu aldena, eta orduan eraman dezaketela etxera jaten ez dutena, eta horrekin orain laste hasiko gara berriro neurtzen hondakin gitxiago sortzen diran edo ez. Orduan, gure helburua da alde batetik erretuietan geratzen den hondakina ahalik eta lasterren murriztea, eta baita ere barruko hondakina konpostajearen proiektuaren bitartez baita ere murriztea eta gure kampuseko lorategietara itzul dezala.